Zuazo, Bergarako elkarte bada. Bergaran oindala 5 urte, sortu izana. Eta sortu izan, bertako basoak berreskuratzeko asmotan. Helburuakin, ikusitza gure ingurunean, zelako bertako baso gutxi geratzen den, eta zein den bertako basuen egoera, hori aldatzeko goguakin, o aldatzeko nahi hori zeukon batzuk elkartu ginen, eta hortan bihar dugu, ez? Bueno, batez be itxen duguna da, saiatzen gara, hemen ingurunean lurrak eta oso sakabanatuta duz, jabe asko partikularra, ez? Terreno partikularra asko dago, eta hori apurtxo bat elkartiak lurtzai horrek aldan enean balagapenean edo aldan enean erosten, eta Bergarako udalakin bebai harremanetan herri lurra berreskuratzeko lan hortan, eta lur horretan bertako basua berreskuratzeko ekintzak itxen, aurrera ataratzen. Guk bizipoza ulertzen dugu arazoei aurre itxeko modu batez ilusioakin eta etxipenean jauzi barik, ze askotan ekologia mailan bebai, ekopesimismoan jauzi barik, baikortasunez hartzen duzu, bakoitzak aldabena egin digun eta lortu lortzen dugun buelten bati egoerari. Eta, horre bultzatu eta itzen dugu, eta bizipoza hori elikatzen duzkuna guri da, eta zen denean aldaketetara umetxuak, eta ikuste ditugu lurrean gozatzen, naturakin kontaktuan, pospozik, eta lurra maitatzen dabe, eta gure azkenean esperantza guretzako da, maitatzen dabe hori zainduko dabela gero erak nagusi denean. Zerak izango die gero azken finan guk oinitzen dugun lana, disfrutoko dabenak, baso horrek hasitxe ikusiko dituztenak. Zidazu bide berri bat, egiten zure alboa jarrita. Aranzki da Gipuzkoako pertsona gorren familien eta lagunen elkartea, eta Gipuzkoako ikasle gorrei hezkuntza erantzuna ematen dotza elkarte honek. Zentroa dauzka Donostin, Bergaran eta Tolosan, eta gu Bergarakuok arduratzen gaz, Baiarako ume gorrei hezkuntza erantzuna ematiaz. Guri bizipoza ematen dozku, ikasliak bakoitza bere biharrei erantzunez, ikasle horrek pertsona moduan hasten ikustia, eta elkarrekin nola elkar apoiauta gustora ikusi, pozik eta disfrutatzen.